aurrekoek ez dute jarraituko eta zuek iadenak berriak sartuko zarete, bi belaunaldien artean rollo txarra dagoelako? Asarrez daude haiekin edo? Zuek erantzun behar? Ez, bueno, aurten ezagutu ditugu dan, haiekin egon gara, eta egia esan oso jatorrak dira. Bale, baina zuen aldetik garbi utziko dugu, ez dagoela pikeri? Hori da, bueno, igual batekin bai. Batekin, norekin ez dugu esan? Hori da. Baten bada dago. Eta haien aldetik zuekin badago horrelako, berriak. Haiek esan beharko. Ba, esan dezatela haiek, esan dezatela aurrekoek. Ui? Kaixo laukote, bueno, espero programa oso ondo pasatzen egotea. Imaginatzet ja pixkat urduri jartzen hasiko zinatela Laster estrenatuko alako zuen denboraldia TV baten. Baina, bueno, lasai, benetan, zeren aurrekoan uki genuen aukera zuen aurre estrenaldietako baten zuen lehenengo kapitula ikusteko, eta esan izuen benetan kriston lana irutze zaite egin den zuela. Eta hori, opa izuet munduko zorterik onena, alik eta gehien disfrutatu eta alik eta gehien ikasi, esperientzia honekin, eta jazta, hori, muxu erraldo iban ere partez. Laizter arte, agur! Esan nahi dizuet, pozten izela piat, zuek gain ondo pasa izana guazenen, zegoen nintzanean grabatzera oso ondo izinaten pasatzen eta oso giro polita zen duten bertan. Seguro aktore dezela pia bat ikasi dezutela, ze guazen laguntzen du pia bat horretan. Disfrutatu pia bat elkarrizketa, disfrutatu pia bat gero kapitulak emititzen hasten direnean, ze ni hori ongo naiz begira. Eta holaxe, zorte hon pia bat bizitzan, muxo pia bat.